Kutxabank da Euskal Dirukutxen ondorengoa. Hortaz gure ibilbidea oso luze izan da, zenbait momentu eta zenbait mugarri. Lehenengoa, lankide Euskaldunak edo eledunak kontatzen hasi ginenekoa, orain dela urte pila. Horren ondorioz, lan politika bat esarri eta abian ipini genuen. Gaur egun esan dezakegu, Hego Euskal Herrian 10 lankidetatik 7 Euskaldunak direla. Banka kooperatiboa garen aldetik, gizartearekin eta pertsonekin gaude konprometituak, baita euskararekin ere. Kooperatibak hainbat ekimen bultzatuz, ekarpenak egiten dizkio gizarteari. Eta horietako asko euskararekin daude erlazionatuak. Rural Kutxa Euskal Autonomia Erkidegoan lanian hasi izanetikan, pauso asko eman dira. Bezeroari dagokionez dana da euskaraz eskuragarri. Sare sozialetan ere perfil bat atea da, euskaraz bakarrikan publikatzen dana eta euskara bultzatzeko idea dakauna. Zerbitzu gehienak edo askok ematen ditugu euskaraz, bezeroek horrela eskatuta. Gero behin bulegoan sartzen direnean bezeroak ere gurekin euskaraz hitz egin dezakete eta geroaz harro gaude egin dugun lanarekin. 40 urte pasatu dira jada CaixaBank Euskal Autonomia Erkidegora heldu zala eta denbora honetan proiektu eta ekimen desberdinak izan ditugu. Bidez hemen gaude Euskaraldian, korrikarekin ere bat egin dugu. Argi daukagu euskara kultura ondarea dela eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatu behar direla. Hemen erakundearen erabakia izan behar da. Noiz erabili, ze hizkuntza eta norekin. Webunean 2, folletoetan zenbat, bezeroekin makinetan zenbat, gutunak nola bidaliko ditugu. Horreko 2 ekitaldietan parte hartu genuen erakunde gisa. Balio izan zuen lankideon sensibilizazioan eragiteko eta gure artean euskaraz gehiago egiteko. Bezeroen aurrean ageriago jartzeko euskaraz egiteko aukera. Ariguneak sortzeko eta euskarari buruz ere gehiago hitz egiteko erakundean. Oso esperientzia positiboak izan ziren, edadura handikoak eta 500 lagunek baino gehiago parte hartu genuen. Batetik, banketxaren barruan euskararen hizkuntza izateko egiten ari ginen lanari ikusgarritasuna ematea. Bestetik esango nuke eszenatoki ireki bat. Non bi aktorek, bai banketxeak eta bai bezeroak, beraien arteko eguneroko hartu emana euskaraz egiteko edo azaltzeko gune bezala identifikatu ahal izatea. Peimentesorako ikasteko eta gure mugak eta gure betebeharrak hobeto identifikatzeko baliagarri izan zaiguna. Beti errexina izaten da erderara jotzea, hornik bai landuko nula eta lan bat ingo nun. Guri euskaraldiak langileon artean elkartasun bat ekarri dugu. Eta gero bezeroarekiko nik uste ekarri dula hizkuntza sustapen bat eta gehiago erabiltzeko joera. Formakuntza ere bai, uste ere garrantzitsua dela. Formakuntza ere euskaraz emateko aukera. Alto kualitatibo bat ematea. Herritarren harremana sendotu egin da, komunikazioak euskaraz hasi dira egiten. Pozik gaude geratzeko etorri dela uste dugulako. Edizio berriari begira, esango nuke erronka nagusiena, izango litzatekeela ahalik eta bulego gehienak izatea erabilgune. Erosotasunez eta normaltasunez langileen artean euskaraz egitea. Eta erosotasun hori eta normaltasun hori bezeroei trasladatzea, azken finean litzateke euskaraldiari esker kalean sortu den dinamikaren luzapena izatea banketxea, bezeroa berta datorrenean. 2 erronka nagusi betena ditugu. Lehena, lankide gehiago parte hartzea, eta arigune gehiago martxan jartzea. Eta bigarrena, euskaraldiaren ariketak gero irango duen arrasto uztea Laboral Kutxan. Ariguneak, ez ihartzea izango litzateke gure erronka nagusia gaur egun. Egoain euskara plan bat egiten ari gara, hausnarketa batzuk egiten ari gara, bai entitate barruan, da baita kanpoari begira ere, hildo batetik jarraitzeko eta proposamen batzuk lortzeko. Azkenean, euskara eta euskararen kultura babesteko eta aurrera eramateko argi daukagu denen ardura dela. Eta noski ona etorri garen enpresa desberdinak hori gure ibilbide horrian eduki beharko genuke. Aipatu beharko genuke ere bai, merkatuan beste erakundeekin lehiakideak gerala. Baina euskara kontuetan bidaideak eta elkarrekiko laguntzailea garrala. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia.